Bueno, hemos escogido Leioa porque es uno de los skateparks que es bastante parecido a los skateparks de competición que solemos ir. Lo que buscamos es poner a los skaters en la misma situación que estarían en una competición, pues para tener información, adquirir datos un poco de pulsaciones y tal, para hacer mediciones de todo un poco. En esta temporada ya han ido a entrenar bastante, hemos hecho también un entrenamiento oficial con la selección y bueno, la verdad es que están muy bien preparados. Ahora simplemente es llegar en las mejores condiciones y competir bien. Es profesionalizar un deporte, ¿no? Una actividad. El skate veníamos de practicarlo más por nuestro espíritu, ¿no? De tu pasión por el skate. A todo eso, si le sumamos un poco el profesionalizarlo, con los médicos, etcétera, poder adquirir más información de cómo poder hacerlo mejor, la verdad es que todo esto está haciendo un poquitín que se avance más. Yo he intentado subir las pulsaciones, intentar como hacer fuerza y rápido para sentirme más en competición y que todo salga lo más realista posible y bien, muy bien me he sentido. Kontuan izan behar dugu literatura zientifikoan ez dagoela horrelako informaziorik, orduan, skater honetara, etorri gara, euren datu batzuk jakiteko. Bihotz maiztasuna, euren esfortzu kantitatea edo pertzepzioa, eta odoletan duten laktato kantitatea. Orduan, parametro hauek emango digute euren esfortzuen neurri bat edo baloratu dezakegu euren esfortzua zelakoa dan, eta horrela, beroketa planteamenduak, errekuperazio planteamenduak eta abar planteatu ditzakegu euren errendimendua hobetzeko. Os vamos a ir guiando paso a paso. Después haces 15 segundos y te tomamos otro. Guztiz, pentsa eurek euren denbora librean skate parkera etorri direla eta euren kabuz entrenatu dutela, orduan, guzti honen sistematizazioak ekarriko dau, kirol honen jarraipen bat edo garapen bat, eta holan, zenbat aldiz bota behar diren, zenbat segunduro egin beharko dituzten esfortzuak, esfortzu horiek zelako kaltea egiten dion euren gorputzari, hori dana neurtuta, lortuko dugu euren errendimendua hobetzea. Nahiko ondo, nik aldiz, oso gustura sentitu naiz, uste dut lan bikaina egiten ari garela guztiok. Eta, hau azkenean guretzat, oso baliagarria da, konpetizioetarako eta guztia, eta hori da guztia. Bai, bai, zalantzarik gabe, herrialde ia-ia guztikoek, skatea beste fase batean uste dut, dagoela. Orain olinpiadekin eta guztia, skater guztien errendimendua igotzen ari da, eta uste dut, guretzat oso baliagarria dela, lehen esan bezala, eta azkenean gure potentzial handia, izateko.